Beno, eguneko balorazioa egiteko pixka bat ordu hauetan ja, eguneko arratsaldeko bostetan, esan behar da, eguneko balorazioa intzientzi gabekoa izan dela, balorazio txukuna izaten ari da orain arte gertatutakoa, hauteslekuak iriki direnetik, jendea gerturatzen joan da, izan dira puntu batzuk jende gehiago etorri dana, eguraldiak ere lagundu du, gauza batzutarako, uste dugu ere, azken orduetan jende gehiago bilduko dela, ez da, Imanol? Bai, eguraldi honak ere horixe ekarri du, nolabait ere, jendeak eguneko plana egin dula, eta, orain arratsaldean berriro parte hartzea aktibatzen hasi dela badakigu. Edo nola ere, parte hartze emaitzak gaur arratsaldeko 5 bitartean izan dira, alde batetik zeran, Oiartzunen eguneko 31ko parte hartzea zegoen, Lezon eguneko 21koa, Pasaian eguneko 16koa, eta Errenterioretan eguneko 11koa. Esan dezakegu gutxi gora bera, udalerrien soziologia kontuan hartuta, joan den ekainaren 5ko moduko parte hartze erritmoetan goazela. Hori